Bueno. Hau kapitulua ikusi duguna, ze? Oso fuertea. Oso fuerte. Arenerekin ze pentsatzen zenuten gertatuko zala. Begiak irekiko zituela, ez? Kriston sorpresa, baina, azkenean... Guk pila batetan ikusi dugu eta beti pentsatzen dugu begiak irekiko dituela, baina... Baina ez. Baina, bueno, gauza pila badaude komentatzeko, hain lasai itzengo egun, nahiatanik. Horretako etorri gehu. Hoi da. Jo, banik gidoia irakurri nunean, claro, hasiera, lehenengo segunduak, emateoaren ez da hola bizirik. Zure utxunea daukagu, Arene. Ateatzekin dago, kamisetakin. Ikusten da kamiseta aldageletan bakarrik, Geo, Peio eta Lili zelaian, superdrama. Irudian nahiko dramatikoa da, esan, iruditzen zait, hasieran gainera irekitzeko aurresten aldietan eta dela jendeak uste dela Arene hile egingo dela. Eta oso kontrastea, oso arraroa iruditzen zain niri, dagon kontrastea Arene eta Jonen artean etzaiz. Bai, ze bat dao super ondo, dao zelaia, bueno, gila da, psikologikoki eta emozionalki seguraski ikusiko da ezetz, baina fizikoki ikusten zaio nahiko ondo, eta bestia, de repente koman, baina grabatu genunean, guatzen az, nire urte betetzea zala, grabatu genunean, kamisetana eta dana, eta jo, dena bizitu genuen super nahiko ungegarria da. Super unkegarria. Lehenengo kapitula ikusi genunean, lehenengo aldiz, esaten genuen zala, pixkat, como montaña rusa bat. Bezala, ez? Haude, hola, en tensión, eta gero, de repente, kriston komediazko estena, hola, parrez desko joratzen. Bai. Nik uste, aurten pertsonaia bakoitzak funtzioa daukala, ez? Eta agian Jonen pertsonaia badala, misterioa eta thrillera eramatea, agian dramatismo hori, olatzek eta gorkak eramate dute, eta gero, beste batzuk gaude komedia. Bueno, egia da, olatz eta gorka badazkatela, hola, komediazko nahiko momentu, lehenengo kapituluan, kaltzontzi joena. Eta teatzen danean, Aritz, Jonen pertsonaia, hor etxean, afarian zako, hori gorresten aldietan beti gauzke. Gorka, ze xelebre da metzak. Ez que niretzako esan behar dut, nire bikote favoritoa. Gorka eta olatzen. Bai, dakaten kontrastia, bat da super borde, eta bestia da super xelebria. Bai, eta gainera aurten jorratzen dituzten gaiak oso garrantzitsuak dira. Bueno, hendik ez da asko ikusi, baina bai, pista batzua daude. Nola tratatzen da, olatzek bere gorputzarekiko daukan beldur hori, eta nahiko ondo tratatzen da, eta oso mantxo, eta berak behar duen. Mantxo, hori esan behar nuntze, bigarren denboraldian hasi izan pixkat trama hori olatzekin, eta gila dala trama bat hain garrantzitsua ez dela lehenengo denboraldi batean tratatzen eta listo, ez? Ikusten da, oaindikan olatze baitula, inseguridadiak edo, barrazuak, eta garrantzitsua da, oaindikan lantzen jarraitzia, ez dela derbente soluzionatzen da, eta jazta, ez. Mai gainean jartzea hori gertatu iten dela egunerokotasunean, eta guri agian lehenengo pertsonan gertatu ez ezkigula. Olako beldurrak, eta hori bikote batekin ez argitza oso garrantzitsua da. Da Gorkak azkenean esaten duena trailerrean, ez, bikoteko arazoak bikotean konpontzen diala. Eta oso polita da hori. Eske bikote hori. Bueno, eta sustoak. Arenen sustoak. Arenen sustoak. Guk ikusi genitunean sustoiek, benetako susto hartu genuen. Eta jendiak bai, Bai. Bueno, eta bukaeran, azkenan ematezula alde batetik, Martxelo, intzezakela edo zer gauzaren erekin. Bai. Agur, Arene. Nio, jama, akatuko. Baina ez du akatzen oaingo. Ez. Ikusiko dugu. Eta gaina Jon sartzen da, hospitalian. Eta azkeneko plano hoi, maten dula baietz, esnatuko gala, begiak irekiko ditula, eta ez. Nik espero beretan bigarren atalean, Arenek begiak irekitzea hemendik eskatzen dizugu Arene, begiak ireki. Zetorri da, itzelezko etxai bat gure gana, alaitz, eta zugabe. Zer egiten duzu nesken komuneko batean? Paseioan ikusi zaitut eta jarraitu egin dizut. Komunera jarraitu didazu? Baina ez en plan txerri perbertitua. Elkarrezketa bat egin nahi dizut. Eukiet plazerra, alaitz eta kepakin, bilekin, estena desent eukiditu dela eta oso guztua. Ugaitzekin super guztua. Super ondo. Kriston parra bota ditugu, gainea bere pertsonaia bai da super grazioso. Xelebre baita ere. Eta itxasokin, dinamika oso polita. Eta alaitzekin, pixkat, beste harreman mota bat, hendikan ez dakigula oso ondo nondik jungo dan. Dakigu ze pasako dan, alaitzekin. Zaizu iruditzen pixka bat alaitz sartu dela etxai moduan, baina ez bakarrik noraren kontra. Oituak geunden agian, etxai jutea bakarrik noraren kontra, baina aurten, ikusi daiteken ez, itxasorekin ere, ez da oso garbia pertsona jo. Ez dakigu ze intentzio dauzkan. Badakit lagunak zaretela.
eta nik ez dut nora izorratu nahi, baina zergatik joaten gara dena korrika egitera, eta bera ez. Ez da bidezkoa. Gainera aurten neskek faltan daukate Arene. Claro. Eta Arene zan babes bat eta konexio puntu bat. Hortik hasita, dago utxune bat taldian, kapitaina falta, dena, osea, ez dakit. Eta ez zaizu iruditzen baita ere, zelaiaren aldetik eta futbolaren aldetik aurten badagoela berriro puntu zentral bat futbolean, ez? Batez ere taldekideen artean gertatzen dire liskarren artean, agian ez lehiakideen artean, baina bai taldekideen artean. Hoi, errealitatean bai hola da, azkenean kanpoko gauzak bai taldea eragiten dile. Zemuz futbolan estenak grabatzen. Hobetu ez du, Hobetu dut. Bastante. Eskerrik asko bani. Geroz eta erosoago sentitzen naiz. Ez dalako bakarrik futbola, ez? Dalako futbola, daukaztulako kamera bat, distantzia bat daulako, daudelako puntu eta marka batzuk, geroz eta hobeto. Baina egia da, nik telesaio honekin frogatu dutela futbolean jolastea ez dala bat ere erresa. Ez da. Baina gainea zailagoa da, ez futbolan jolastea bakarra, baina grabatzia. Ze pazientzia auki behar da, paseak dena koreografia bada. Osa, nik igual bai jolastu dutela futbolian eta hoi, azkenean ez dela berdina, errealitatean eta geho fikzioan. Osa, dantza bat ikastia bezala dalako nik zuri pasa, geho hau, ezagize, eta gaina kamaran kontuak. Begira probetara aurkeztu diren eskak, supertxarrak dira denak. Oso zera polita da gaina zutan gaudenean ikusten nola entrenatzen duten besteak, eta hori koreografia bat da, esaten dezuna rodajean, ez? Nola, alaitzen pertsonaiarekin koreografia bat sortu behar izan zen, ze, bueno, Angelak ez dakiz futbolan jolasten ez dare, enaiz bakarra ja, Claro, Eta poliki-poliki nik uste trebetasun hartu iten dela. Bai kamara aurren, bai futbolean, orduan, lasai asko, etxean baldin bat zaude eta futbolean jolastu nahi baldin badezue, 3 urteetan, entrenatu korrikain. Entrenatutan lortzen da. Ez dut uste ni ere ez bana izenik. Bueno, pixkat. Aurreko denboraldian nora gelditu zen kao, ze gogoratzen azkenan esti ez toala amarekin, eta orduan nora bueltatzen da pixka bat barkamen hori eskatzera bere moduan, eta ez dio ez esaten juniten da. Orduan aurten nora etortzen da intentzio guztikin. Eta norbait ezagutu dut. Bai. Bai, norbait superberezia, superrando moldatzen gara. Nik uste dela, ez dakit, superviventzia, ez? Norak egiten du gola pixka bat, bere... Eta jokoa ematen. Baina baita ere, esti, ateatzen danean hor neska-lagunaren irudiarekin. Bai. Zako hori da, vamos, oso fuertea, oso itxusian onaren zako hori. Nik uste aurten nora dagoela zentratuago futbolean, entrenatzean, eta esti utziko dula pixka bat alde batera. Hori da lehenengo kapituloan ikusi ezakeguna. Gero ez dakit nola jungo dan, baina gira da fokoa daukala. A ber, ze diskoteka asko gehatzen da, parranda asko gehatzen da, festa asko. Aurten festa pila bat grabatu ditugu. Pila bat. Maitasun kontu asko, aurten. Maitasun kontu pila bat. Baina, bueno, beharrezkoak dira. Bai. Drama pixka bat alde batera utzi. Listo, neskak. Bukatzeko posti itzuli zelaiari trostarinean. Itxaso hartu hartura. Eta bukatzen duzuenean egin luzaketa. Nik egia da, lehen urtean, itxaso bukatu zura pixkat nahiko goian, ez? Demoraldi guztian emantzun, pixkat, burua altxa behartzula eta edana, eta azkenean aita jaurre intzion, eta dena, eta aurten, bai ikuste, evoluzio hoi, bain igual adibidez, ez? Beroketak zuzentzen jartzen jola unatek, eta pixka konfiantza gehiokin hartzen dula. Baina egia da, kapitulu bukaeran ikusi dela alaitzekin dakan konversazio bat, ikusten da, oaindikan badakala empatia puntu bat, eta orduan ez dakit oso ondo nondik jungo dan, berriro burua jetxiko duen, edo mantenduko den konfiantza horrekin, eta evoluzio egia da, nik igual nire buruakin konparatuz, lehen urtean gehiago identifikatzen nintzala itxasokin, duela 2 urte baino adibidez, eta urten ere, nola gora berak eukitze ditunta dana, baita ere jarraitzet identifikatzen berekin, eta evoluzioi bai neregan eta itxasongan ikusteet. Nik itxasongan kriston evoluzioa ikusten dut, baita beste pertsonaien gan, noraren pertsonaien gan, bai, uste hazin diala erabaten ez, eta horrek guri aktore bezala hon egiten digula pila bat. Gaina, ez zaizu iruditzen pixka bat geroz eta gehiago ezagutzen ditugula pertsonaiak, eta horrek jolasteko, trebetasun asko ematen dula. Nik asko eskartuet gainera aurten, norak fokoa jartzea berriro ere futbolan, eta bere buruan, ez? Ze agian, pasaden urtean, gehiago zegoen fokoa gurasongan, edo bere erlaziongan, baina aurten bere buruan zentratzea hori asko gustatu zait. Ze iruditzen zait, pertsonaia hazin dela, ez? Eta bera konturatzen da azkenan 2 urte hauetan egin dituen akatzen inguruan, ez? Eta horiei erremedio jartzen hasten da. Ez ez uste gainera nora urten daula lasaiago, osea, barnerakoiago, ez? Bai, eta duela 2 urteekin konparatua, zala, terremoto. Venga, bueno, egia da, ezkazula estena batzuko haindik.
zertan zabiltza? Eta zuze, salatari txerria, zertan ari zara? Nora, askatu! Utzi bakean! Zuk ezagutzen zenun, Angela, adibidez. Agia da. Alaitz. Bai, eta horrek pila bat lagundu dite. Astengia grabatzen beti aldageletan, eta aldageletako gauzak dira bronkak, liskarrak. Orduan, Angela ezagutzea izan da kriston trebetasunan eretzako, azkenean, behin aktore ezagututa dakizu nun jarri ditzakezun limiteak jotzeko, bultzatzeko, horrelako gauzetako, eta Angelak eta nik askitzaren genuen, baitare kastinetako prozesuetan. Zuk ez zenun ezagutzen, ez? Nik ezakit badakizuna, baina nik Angelak ininun irabazi arte lehenengo demoraldiko kastina. Kastin finala, behak itentzun norataz, eta nik eta itxasotaz, eta berekin tokatu zian. Autoa ere erredi izaiekegu. Ez autoa ez, nire izorratzen hauzuta. Eta geho, 2 urte berandua, prozesu iguala, eta deitu ziaten gaina kastina egiteko berekin, eta jo, batzen nintzen, kriston ilusia intzian. Eta behai hartu zidotenian, izan zen, como zirkulo bat iztia. Que fuerte! Bai.